Gaur nirekin kozinatzera etorriko den lagunaren lanbidea hauxe da. Iepa, eta hau ere bai, abeslaria izango ote da, edo saskibaloi jokalaria. Ba ez bata, eta ez bestea, nor den jakin nahi baduzue, hortxe gelditu, eta orantxe jakingo duzue. Epala, kaixo launa eta Iker ongi etorri, zer moduz? Ondo da. Oso ondo. Hemen etorri nau diskakin da baloiakin, baina ia dibes azkera baloiko jokalaria alaiz. Ez, entrenatzailea. Entrenatzailea, zautan gainea, Bai, zarautzen tokatzen da. Onda, eta ze diskakin ze muz etorri nau, musikerua alaiz? Musikerua bai. Musikerua bai, ez da? Baina musika programa bat egiten dut irratian, naiz irratian, eta gero bestetik, batzuetan, DJ lanetan. DJ lanetan, festetan, da, eskontzetan, da horra ambientia gartzen. Deitzen dutenetan. Batzuk ezautuko zue, ETV-en desente, saio desberdinetan ibilitakoa aiz. Eta gio basekiate bai, geografia mundu nahiko frikila izela, ez da? Zalea. Zalea aiz. Eta Armeniako hiriburua? Ereban. Ai, bala, ona, artista, gauza jo paregabia. Eta zukaldean zemuz moldatzea aiz? Saiatua. Saiatua. Bueno, baingo deu ikusiko zuen, risotto bat, karbonara erara. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Iker, esango jat pausuz nondik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, azteko eta behin, esan deu risotto bat ingo deula, eta karbonara erara. Orduan, karbonara ikutu emateko, bai dako hemen irugilarra, gorringok eta parmesanua. Baina ingo deuna da, aurrena, tipulina gurinetan ondo gorritu, behin gorrituta da honian, botako deu irugilarra puxketetan, horrei buelta batzuk emango eskio, botako deu arroza, salteatuko deu, eta geho botako deu ardo txurila, pixkat utzi murrizten, geho salda, eta egosten utziko deu. Moitzen jungo geha, risotto bakizu egin behar dula almidoiak eta arrozetik anatea loditzen juteko, eta gero ja, puntxuan da honian, arroza 20 minutu sukaldatzen, ordun bai, botako dio gorringuak, 3 gorringuak, parmesanua raiatuta, eta ja hor krematu ingo deu. Vale? Geho, gainean jartzeko, hemen dakau beste paparran pusketa bat, eta papar hori ingo deuna da, kazuela baten egosi. Zerrekin egosiko deu? Jengibre pusketa batzu botako ditugu, tipulinare bai berde eta guzti, botako deu martorria, badak izuela martorria, zilantrua, eta gero amaitzeko botako dio ura eta soja saltza. Eta hor egosiko deu, hau ingo deuna da gero, bai ordu bete egosten egongo da, gero, ostutzen utziko dugu ondo, zehatikan, berdeulako mostia, eta beruan, bigun batean, baino ostuta da honian, koipe guztiak ostutzen dira, gogorra jartzen da, eta ingo dugu, xerra batzu moztu, dado batzuk, nahi dugun bezala, eta gero, gure risoton gainean jarriko ditugu, eta soplete batekin azken ingo ikutu emango dio horrei, bale? Eta hau gutxi balitz, laguntzeko ingo dugu, perretxiku marmeladantzeko bat. Bai, gaine ingo dugu, kasu honetan ontsuekin, ingo duguna da tipulatxak ondo gorritu olio pixkatetkin, bertan botako dio perretxikoa txiki eta garbituta dana kenduta lokatza hauek eta gero dako gospin pixkat, eta salda botako du bertara, murrizten utziko dugu, eta ingo dugu perretxiko marmelada bat, bare bai gure risotuan lagungarri bezala jarteko. Ados? Eta orduan, zukaldean basekiat aurrengo txipiroian histori bat kontatu ziate, nola inituan, ez da? Kontatu zak. Bai, zarautzen parrandan. Vale. Eta, izan zen, nola, erdi gaupasa bat eginda. Vale. Lo, lasai, gozo, eta bat batean amona. Iker! Aizo, jeikiko altzara behar dudalako laguntza hemen sukaldean. Eta zer egin behar dudan, ze kontua da, amona orduan ja gurpildu naurki bantzegoen, ezin zuen zutik jarri, eta uste dut, izeba etxerretzen izango, ze bestala etzidan nire eskatuko, normalna izebak etxan bizitzen izebak, egiten zitu nolako gozak, ez? Eta esan zidan, etorri nirekin.
ni jarri nintzen, gauden bezala xe, Vale. baina imaginatu, amona, hemen, arkian, Esarreta ondo. eserita, eta esatezian, egin hau, egin bestea, egin urrengoa, eta pausu Pausuz, denak pausu. jarraituz, nik eta nire resakak, Vale. egin genuen txipiroi platerka ez, kazuelka bat, eta beretan onak irten zirela. Ona. Amonaren oniritzia bazuen. Orduan ordobakak amonan errezeta ondo ikasita, ez da? Hori da. Gauza ona, Bai, gauza ona. gustura. Bueno, ingo jauna, ni risoto martxan jarriko ja, tipulina jugun hau txikitzen, eta zuk lagunduko jazu, beitu, hau jarriko jau aurrena martxan, ingo deuna da, jengibre pusketa bat, beitu zak, hola ingo deu, Bai. zuritu ingozu, eta laukitxotan ingozu. Tipulina haure bai ingozuna da, kendu, azala kendu, berdia mantenduko deu, bai pusketa desentetan, eta gero martorrikin eta sojakin, egosten jarriko deu, bale? Ados. Venga, ekin ingo dio. Bueno, eske hori jo tarra eta zauztarra paranda asko botaitugu juntu. Batzuk bai. Batzuk bai. Batzuk bai, eta parandak ez direnak Ere bai, hori esan deke gila. Egin ditugu gauza asko. Nik gogoratzen dut nola ezautu gina zu eta biok, Zuetzara gogorateko. Zu umetatik jazaguna zeinen. Bai, a ber, kontatu zak. Eskola kirolean, Vale. atletismoa, Zaroski ikastolan. Bai. Beti, ez zuen ikastolan izan zuten Tani beti. gainea ipurtar gila nituan, da hor beti biltzen nituan, salto iten da nahiko na nituan, Bai, tramposo ere bai. Bai. Horrela ezautu nizuen. Gogoratzen dut. Ondo ezautzeziak, bai, ondo ezautzeziak. Gogoratzen dut horrela ezautu. Bai, lehendabizikoz horrela ezautu nuen, eta horrela izan nuen. Eta lanpatxu nian, da irabazi nian, ozein nian. Hori jazu gogoa. Hori ez dago. Bai, ja banik ez zen Jose Barginen hortik aurrera. Ondo. Aila, aletxe, oso bitxu izan hau, egila esan, Bueno, Ai, ama. denok izan dugu pixka hortik, ez? Bai, pixka bai. Baina batzutan penatan amatiz ez den, jope, honek zeolo itzapen eukiko je hauek nerekin. Ai, ama. Baina, bueno, txintzotu nau, pixkat, behintzat, pixkat. Saiatu behintzat, ezta? Saiatu, hori dek. ezta? Bueno, eta kontatu iguk, adibidez, guantxea hori esku tartian kasetaritza saio apropos batekin, horri bihotzea izela jendeak initzeiten, Bai. zertan ibiltzeaiz? Bueno, batez ere, saiatzen garena da euskal musikako aktualitateak hartzen, ezta? Vale. Ez gara euskal musikara soilik zentratzen, baina bai ematen digula garrantzia berezia. Eta arrazoia da, orentxe bertan sekulako kalitatea daukagula. Hemendik ere, bueno, zuk ikusten Beitu, duzu, ez? hemen, zenba musikari pasaldian, begira, niretzako urte, eta ez dut txantzetan esango, Muzak taldearen disko ikusten dut hor, urteko disko laburrik onenetako iruditu zait aldearekin, vale. mugan taldea, bueno, itxaropentsu egoteko mugan dago taldea, eta barrez, nik uste dut sekulako kalitatea dagoela. Sekulakoa, niga itxunditu da, gelitzen hauk zenbat gazte, ze gogokin eta ze profesionalitate, osea, nahi jatzen, ez ditukela solfeo ikasita, txikitatik ikasita, bakoitza komposatzen, ze profesionalidade da hon, Bai, eta geroz eta prestatuago datoz. Hau da, geroz eta argiago duten musika aukera bat dela. Nik uste dut lehen asko azte zirela, afizio bezala, eta bueno, garatzen joan zela industria bat, eta hori guztia, baina orain ja ezagutzen dituzte beste faktore batzuk, eta hori lantzen dute, eta nabaritzen da. Batez ere izketan, ni batzukin aritu geratu nahiz, Bai, hasi izketan, eta gero konturatzea ze adin duen, adibidez. Eta, ostras, adinez gazteak direnak burua zeinan zentratuta duten, eta zeinan argi dute zer nahi duten, nik beren adinean akaso ez neukan. Ni guandik ere ez. Hori ala izate, bai nik hau nahi izan, amasi urte, 18, 22, hain garbi gauzak, Bai. Eta, bueno, zuk esatezuna, bai, pixka, leheno igual gu gazte ginean, eta leheno tio guandik eta gehiago ematezun musikari bat ite zinala, eta hortik etxean esatezi zuen ezintzala hortik bizi, hortik etzezula zehose ikasi behar dezula, eta gaur egun, jendia, bai, ere bai zaila da, garbi da, zaila dela, baina bai ateatzen diala musikeruak, hola, potentiak eta... Xerratan nahi duzu egitea, edo laukitxotan? Bai, laukitxotan, hola, indaeken bezala, dek salda neoteko eta zaporek botatzeko, orduan, pusketa batzukin, laukitxo handi batzukin, eta zuta botako dugu. Bai, eta adibidez, ze egiten dezu zehazki? Juten dia bertara saioa, nola azten da saioa? Zertan datza zehazki? Begira, egiten dugu orain, aurte formatu berri bat formatu dugu, eta lehendabiziko izan du, erredakzioan nola lagunak ere bagaren, redakzioko laguntasun hori eta bizitasun hori trasladatu dugu, tertulia bat egiten dugu. Tertulia horretan denetarik hitz egiten dugu. Denetarik, eta askotan, giro oso lasaian. Hori ordu betez edo egiten dugu, eta gero ja musikarera bat zentratzen gara, eta musikarera bat zentratzerako garaian, etortzen dira batzuetan musikariak, gaur egun ikasi dugu etxetik ere egin daitekela elkarrizketa bat lasai asko, bideoien plataformak eta asko ezagutu ditugulako, eta bai etortzen egiten ditugula baita ere
bideodei moduan eta bai egiten ditugula alako elkarrezketa desente. Saiatzen gara, bakoitzari batez ere eroso egon araztea. Nik uste dut hori baino gako garrantzitsu horik ez dela existitzen. Ez, zatikan jendeak nahi duna esateko eta ondo esateko eta ez trabatzeko, azkenean onberdikenak eroso. Hori da, eta egiten duguna luze. Zenbat irauten dik saioak? Saioa 2 ordukoa da esan duan. 2 ordu, 2 ordu egiten dira, baina ordu bete da nola egiten erabat musikan zentratuta. Eta astean 3 bat disko saiatzen gara aurkezten behar den bezala. Eta diskoari ematen diogu behar duen demora, gehienez ere 55 minutu izaten ditugu, baina duela gutxi esaterako untzakoak izan ziren, 6 etorri zen agur-biran daudelako, eta haiekin egon behar izan genuen, desentez demora gehiago, orduta, edo ez da gizan bat egon ginen. Baina esan dizudanagatik, behar du bakoitzak behar duen denbora. Eta 3 diska berri bai ateratzen dira astero, argitaratzen dira? Asteroak kaso ez dira 3 diska berri ateratzen. Baina igual azten baten gehiago eta igual harrapatetu dizue? Esaterako Euskal Herrian asko zentratzen da guztia Durangon. Durangoko azokaren bueltan. Durangoko azokaren bueltan... Sasoi hortan dazkak Mordoba, baina gero egiten ditu banatu ireza aiotako. Hori da. Batzuk eskatzen dute momentuan argitaratzea elkarrezketa, bira bat abiatuko dutelako, edo... batzuk bultzada berezi bat behar dute. Nik uste dut horrere garantzia ematen diogula gauzari. Ez beti izarrak edo ezagunenak ekartzea, ze... Boantxe esan deke gila, zeatik. Hor daude talde humilak, talde... etortzen diala, esatezu, ze musika eharra dakaen hauek, ze soinu, nola, azala jarri zaitek oioi purdia bezala, baina beste batzuk ez daka igual hainbeste ez dizu betetzen, baina kiston arrakasta hartzen duen. Nola kontrolatzea hori? Zaila da. Zaila, ez da? Zaila da. Gero, baude faktore batzuk, bai betetzen direnak, musika estilo batzuk, edota irudi asko zaintzen dutenak, edo saretan oso aktibo direnak. Bapatean batzuetan, ordea, ez duzu espero, eta talde batek goia jotzen du. Zergatik askotan ez dakizu, baina bai jotzen duela goia. Hortaz, saiatzen gara, adi biltzen, baina, bai, ez dizurekin, ez? Eman bertze, balioa talde batzuei, askotan, sekulako kalitatea bilatzen dutulako. Eta horiek nabarmentzen saiatzen gara. Nabarmentzea hori bintzat nik uste garrantzitsua. Bale, beste galdera, Madagaskarreko hiriburua? Antananariu. Ai, bola, Antananariu! Begira, gainera, asko izan zen Madagaskarra ipatzea, ze Madagaskarreko zerren gauza bat. Eta beste hiriburu batek elotuko dut. Surinam, Dago Amerikan. Eta hango hiribura da Paramaribo. Eta orduan antzekotasun desentez gade. Nik uste dut fluxuren bat edo egontzela hor, Antananariu eta Paramaribo. Munduan ez daude beste bi hiri Nananariu bukatzen dira. Hain lotura garbi. Mandanerino, Baina, bada, kurioso bat, beti atentzia ditu eta horregatik errez. Ona. Madagaskarko hiriburua gogoan izatea. Bikain. Bueno, earkigistak, Oide, guain tipula hoi botakoek, hemen ingo deuna da, sartu paparra ho hemen egostea, hau murriztu ingo da asko, ikusiko zuen, koipiak atea berdue, murriztu berdue, eta gero garrantzitsua, ondo mosteko, inbiar deuna da, ondo ostu, Vale? Bueno, esan dakoa, ni lagunduko eta bai botatzen, hau eta hau, botako jure bai horrea egostea, eta, hoi ja, martxan dakau jarrita. Oide, bota hoi dana. Eta ikusten aldeko orlagaken berdia? Bai, berde hori ere bai. Bota jok. Hau esaterako... Aiz, oholkik itekuan, horruan berdia, dek zapore gehien ematen diona. Bai, edota ramenak eta egiterako. Oidek. Hau azkenean ramenerako ere balioko luke paparronak. Dudi gabe. Ega ramango zitxo nikutua. Bai. Vale, orduan, hau listo dakau. Hemen de bai dakau tipulina martxan, eta jungo gaituk erreportaia bat ikustea da, Iker? Beste hiriburu bat, El Salvador? San Salvador. Errezauzia, Hortak ez duzen naztu zemere garaian? Zein? Federico Trillo. Espainiako defensa ministroa zena, naztu egin zen, eta Salvadorren esan zuen Viva Honduras. Viva Honduras, la leche, hemen txeak hau ditu tipulinak, bai hartu du bere xarmaia, hemen ingotena da irugiarra puxketetanin, berta bota, eta gero jungo naiz ardua, arroza eta saldakin. Eta zu lagundu jakzu tipulatxauek. Tipulatxauek ingoitu kenaek zuritu, eta jarriko eskio sartaian martxan, goxatzen, gero jungo gaitu ja ontsuakin, bale? Venga, hoi ire kontu. Bueno, eta hoen musika mundura jungo gaituk. Iker, musika munduan. Noiztikan, txiki-txikitatikan alekin musikerua izango itzala. Nondik, zen sartu zilean hau odolian? Nik uste, etxean nahi gabe sartutako zerret izan zela. Beti egon delako tradizio musikal bat etxan egon da.
hasi aita koruetan, gu musika eskolan umetatik, anaia ere bai. Hau da, ni jaio nintzen erako, anaia musika eskolan hasita zegoen. Zer bat urte atatik sikiera nahiak? Bost urte, ez da? Bost urte, bai, eta ura, bueno, beti gonda musika munduari lotuta, nik ere esan dezela musika ikasketak egin dituen, amak kotxean, ze amak idatzen zuen, aitak ez. Pila musika sartu zigun, ez sinisteko taldeak, esan dut. Gaur egun oraindik ere, amari esker ezagutu nituela talde batzuk ez kontziente horrendik. Hori erraek, Eta zesan dezu, ama kotxiera mate zuzula eta itak ez hori gaina, gaur igual normala, baina leheno ez zuen, hain normalena, ez da? Eta amona taxista zen. Amona taxista guan? Nire aitona bezala. Eta kamioia gidatzen zuen, bai, esne salten hiltzen ziren hemen Donostian eta Pasaian. Bai. Eta, bueno, aitona gaixotu zen batean, amonak gidabaimen atera zuen kamioikoa. Eta hau eta hemen gatuko aitona gaixo daulako, ez da? Hori da, bai. Eta errele bortuzun amonak, Hori da, eta etxan gauza bera, itaketzuen karnetatera gaztetan, gero anaiarekin, anaiak izan zuen alako, Toledoko traumatologia zerbitzura joan behar izaten zuen, jaiotzatik batzuelako hanka bat beste baino laburragoa, eta hori guztia, eta Toledoko bidaiak trenez egiteak luze joaten zenez, ni jaiota berreala amak kotxeko gidabaimena atera zuen, eta Toledora egun batean joan eta behitzulten ziren. Ona. Vale, eta orduan, baina noiz izan zen adide zure aurrenengo urratzak, aurrenengo aldiz DJ moduan jarri zinan, DJ bezala, Oizo zen berria da. Bai, berriagoa da, arrazoia, txosnetan eta olako tokietan, edo festetan, edo lagun artean, beti izan naiz musika jartzeko zalea. Egin izan ditut diskoak bestei banatzeko eta horrelako gauzak. Gero DJ gintzako paus hori, herriko festa batzuetan, herriko DJ-entzako aukera sortuko zela jakin genuen, eta esan, bueno, probatuko dugu. Elektronikaren mundua eta gustatzen zitzaidan, ikusten nuen, bueno, gaitasuna izan ezakela, eta probatu egin nuen. Hortik hasi, 2015an edo lako zerret izango zen, lehen da biziko aldiz benetan ofizialki esango dugu, eta hartutik, ibilin ez baten eta beste. Noiz tokatu zaizu talden baten jotzia, o talden baten abestia edo hola? Lotxa gutxirekin. Lotxa gutxirekin. Bai, hemendik besarkada bat, Unai Azkarate Azkaiterri, eta konpainiari. Bergaratik etorri zen Unai Azkarate musikaria, Azkaiter Pelos bezala, Master River taldean, Flyshift taldean ibilitakoa, eta herrira etorri zen, eta bakarlari bezala hasi zen. Eta buruetu iztean, berriko musikari gazte batzuekin elkartzea, 2008 edo lako zerret izango zen, eta hasi ginen, saltxan. Saltxan hasi, eta Donostiko Dog of the Bay festivaleko ireki taldean jotzen aino. Nahi. Jakin ere egin gabe, gitarra jotzen. Beretan, Jakin ere egin gabe, bai. Ilia ondo moituko guen, no? Lotxa gutxi izan, holtzara ego, bai, ez holtzarekin ere partekatu genuen. Bueno, bali izan du, batez ere, gaur egun egiten dudan lanerako, atal desberdinak ezagutzen joateko. Gero beste atal potolo bat eukik guan goxategikin, ez da? Bai, goxategi gitarrekin ere horri bilinitzen batera eta bestera. Manager bezala, ez da? Road manager. Road, zet desberdintasun dakar. Da, normalean, bulegotik lan egiten duena, eta gero road managerrak egiten duena da, zuzeneko produkzioa, nola ere, joan dadila dena, joan behar duen moduan, egunean. Ja, osea, iaiz, holtza aurrian eoteituken, barandilla barruan eoteken tipo hori gauzak eta egiten, ez? Ez, holtzaren atzean egoten dena izkutuan, edo zer behar duela taldeak ere, babesa emateko. Eta tokatu zaigu horrekin, besteak beste Argentina izatea tokatu ditzaigun. Eta, esperientzia zin hobea. Euskal aste bat bertatik bertara ezagutzea Argentinan, gozategi bezalako talde batekin. Ze hona, ere kuadrilla horrekin, eta gero ze gertatzen, azkenengo Coca-Cola kaltiti zilala, no? Bueno, ez pentsa, ez zinen benezik iparrat, luzatu egiten zen, hori esan guztut baietz. Baina, gauza gaba luzatzea, eta beste gauza da, nola luzatzen zen. Ona. Eta adibidez, egon naizela Argentinan erretxa utziko ja. Paraguai, Asunción y artista ontzaire, ez que está pentsatu bihar. Oiek erreixa ditu, no? Baina zein da komplikatu airetzako. No haino egun benau, ja mundu vuelta mantziotik. Eta Irikistan, Turkmenistan, haue guztiak azte magara ipatzen. Eta ekialdekoak eta hola? Ekialdekoak horiek ere komplikatzen dira, esan dut hori. Asia da, kaso, zazagun handia, beti esaten da gainera, nik uste dut.
ez dugula gehi menperatzen, eta gero zatek aldera joan, eta gero da okerrago, esan edut, Polinesiako herrialdeak, Nauru, Vanuatu, ez dakit, ez? Itzo jeia goatzia nahiko indek, Ez dira errezak izaten. Ez dituko errezak. Hala, dek. Banderak bai, horiek errazago dira gogoratzeko. Osea, banderan koloriak ikusten baitu kontuatu iteiz, Tarteka jolasten dut, aplikazioak eta badaude. Bai, Eta nola ibiltzaiz jolasten historio horiekin, a ber. Ba, denbora pasan, esan edut, etxean zauden une bat hartzen duzu, aprobetxatzen duzu, eta jartzen zara, ba, horretara. Azkenian ni bakoitza zekaun frikismo bat, no? Eta hori gustatzen zaik, eta asko bidaiatuek, adibidez bidaiatzen... Nahi baino gutxiago. Nahi baino gutxiago. Baina azkeneko urtetan ari nahi saiatzen, beste garai batzuk direlako, eta aurten esaterako Budapest aukeratu dut. Bai, Aste Santutako bidaia gustatzen zait izatea, nolaitere kulturala edo, baina hiri bat hartu eta bertan zentratu. Bai, ez alde batetik bestea ibiltzea, eta azkenean ez teke zer ondo ikusten, hori da. Egondan zaudezu Budapesten? Ez, enaukion Budapesten. Ba, gozogintzako, hiriburuetako... Bai, aladek, eta egia esan... Ez sinistekoa. Egia esan hor barrukaldien oidana dek, kristona. Bakarrikan olatu iketziok, eta ni beti junau olatu azoeken... Bueno, olatu artifizialak izango dira. Bai, hori igual, baina guria... Ez de berdina, gu gustatzen zaigu borraska ibeira egon, da ber nola zetorreken, da bestia, eta... Noski. Hori askotan, hori gertatu zitaiten Mediterraneoakin. Nei kostain zitaiten Baleareta jutia. Baina, jun aukenian, asko goxatu jak. Zeratik, Balearetan nola jungun hau, ziorretzioko olatuika, no? Irla batea juteaiz, surfingoia, no? Juten hau bostegun, biegun surfingoit. Balearetan nola ingoia surf. Hori bai, juteaiz, eta surfaz duitezaik. Era bat. Antzedeken paellakin, antzedeken janarikin, gero festagirua, etxasontzin huelta bat, snorkel pixkatin. Noski. Bai, gainera snorkela egiteko... Parajiadek. Eta ez da behar ezer, da, bi urte segidan izan naiz. Bai. Mallorcako iparraldean. Mallorcako iparraldean badago playa de Muro ditzen den ondartza bat. Ez sinistekoa. Zenbat kilometro dituen, ur gardenak, arrainak zure inguruan. Ez da ditut hemen Ez hemen uretaz hartzea eta grisaziok, eta gu beti jutea dintuan kari, o juteaiz Indonesia eta zeur gardenak, eta guan nun gaude, eta hortxe sekau, Mediterraneoa, hortziokela Baleariak, eta dituk leku bat, dekela kristona. Kristona. Bueno, bagiztak hemen, txirrikitxarra, hemen ikusi ezue, itxura hartzen nahi da, hemen irugilarra, murrizten nahi zaigu. Nola guatipola txakin. Geixiago txikituko dugu. Oso ondo. Bikain, haure itxura hartzen nahi dek, guen emango zuten nahi, buelta bat emango ziot, bi aldetatik iteko. Eta gero bakizue telebista magia iteula, eta karriko dugu bat, bestia katena atzoindakoa prestatuta, zeatik anion berdu hotza bai. Eta, baina hola, ez bada guzti sartzen, ondo da, ez bada guztiz estalita, noiz behinka hueltatxo bat eman. Eta beste basekat iretzako, Bangladesh. Zer nahi duzu, moneta edo hiriburua? Hiriburua, mesez, eta txamponare bai? Daka eta moneta taka. Aila letxe. Lehen behintzat horrela zen, ez da dute aldatu. Txuleta ekarriekin numaiten, Ez da dute aldatu, bazen... Aila letxe, artista dut. Bitxikeriak, Nik gogatzen hau bakarrikan, gero bastante bilatu da, baina bilatu jaten ruraldetakoak gogoratzen hau. Beste eskolan txuletakin esan diak enbezela trampakin aprobatu nitunak, horiek ez zaitik gauzak. Orduan, zuek, gogatu nahi bat zue, ez gainditu txuletakin. Zatik gero baztu ite zeizu. Hori, begira, hori nik beti esaten nuen, nik nota kaskarrak ateratzen nituen, baina ez duen txuletarik erabiltzen. Indakoa bintzak elditu. Hori. Señale ona, señale kasuin Ikerrei. Gauza garrantzitsuetako. Venga, Iker, hori listoakak. Bota honea, goxatzen jungo baituko hori, eta hemen ingo deuna da guain. Ardo txurila, pixka bota, txorrota da bat, utziko dugu ardo txurila murrizten, vale? Hau pixka guain egurra emango jot, lehenen unai kolore gehiagi hartzia, baina guain nahi dut, hoi ondo murriztia, arroza botako jot, bi buelta emango izkiot, eta zeituan ja, salda botako dugu, eta txukun jarriko dugu. Bueno, eta saskibalo ja, asko ibili alai saskibalo jan. Jokatzen ez? Jokatzen gutxi? Jokatzen oso gutxi, batez ere hori honetzekolako iturarik, eta etzelako suertatu aukera berezirik horretarako. Ja. Behin, 2010 edo horrelako zerbait izan zela, sortu zen, talde bat kasualitatez. Eta ordurako ja barrera matzan, 2010, 10 urte, entrenatzaile lanetan. Eta
musikarekin esan dudan moduan, bestalde ezagutzea, jokalariak zerbizituan ezagutzeko aukera sortu zela ikusita, aprobetxatu nuen. Eta orduan jokatu nuen, 2 urtez, baina oso modu xumean, errexean, ikasi asmo. Bai, Zumaian beti Orion, honi Zumaian esan dia, baina barkatu jak, Orion beti, arrauna beti ondek, gero, eskubalo jare bai, asko, Baina eskubalo fase ezberdinak izan dut, Bai, nigo atzen hauku ginean, hor potente zehola. Karo, zuen adineren bueltakoak, izan ziren gainena, eskola kirolak beste indarroa zuen baita ere. Bai. Eta infantil taldea oso ona izan zen, 83, 84, 85 jendea oso ona izan zen. Arrate eskubalo taldea zegoenean, arakoan ziren asko bizitzera. Baina gero, eten bat egon da urte askoan, eta orain berriz ere emakumezkoen kasuan, horiok eragin izeneko klub bat sortu du, eta hor indartsu daude, benetan indartsu daude, selekzioetan, txapelketak irabaziz, hori oso interesgarria da, baina beste bideo bat aukeratu genuen, urte batzutan herrian ibili gara, beste batzutan kanpoan, baina pozik. Orduan entrenatzaile moduan hobeto moldatu aiz beti, ze ona. Bai, gustura, arraunean ibilitakoa nintzen, eta eskoletan sortzen diren beharretara, deitu esan zuten bazegoela aukera entrenatzaile bezala azteko, kasualitate bezala hasi nintzen, baina arrauneko bizipenak eta, kontrajarrek zirelako, eta esaten nuen, entrenatzaile bezala kaso hobetu dezaket, nik ikusi dudana hori, beste modu batetara, ez? Eta hori transmititzeko asmoz hasi, eta dagoeneko 23 denboraldi. Ze ona, 23 denboraldi, da, hostia, ja jubilatzeko, eta baina gazte-gaztia aiz. Bueno, hementxe, arroza garri deu martxan, tipulatxak horritzen, gio botako izio perretxikoak ospin eta salda, hau, esan dakua, magia pixat ingo deu, eta ateako deu, ostuta atzotik prestakatena, eta gio ingo deuna da, hau krematu, hau bakizue, guantxe botaet salda, 20 minutuan eukiberde kanpoan krematzen, eta 22 minutuan maigainean. Ados? Eta bitartean, jungo gea beste reporte bat ikustea. Zehazki jungo ditu koken jatetxera, ikusiko zuezen leku, eharra. Guazen bertara. Eguerdion guztioi, Borja eta Josu gara, Bilbon gauz, eta koken jatetxea aurkeztuko dizuegu. Koken proiektua, orain dela 10 urte, azesela. Hasi ginen Borja, ni, eta beste sukaldari batekin, eta geratzen gea geuk biok, baina geure alboan dau kriston talde bat, danon artean egiten duguna familia bat. Danok egoera berdinatan, ordutegi bera, eta soldata berarekin, eta saiatzen gara egunero alik eta hau beren egiten gauzak. Ideia da, menu degustazinokak gerturatzea danoi. Azkenian jendeak pentsatzen du garestiak direla, baina ez da alakorik, eta geuk saiatzen gara eguneko produktuekin egitea zeozer berezi danontzat. Kokenen garrantzi handia ematen diogu diseinuari, dana konsonantzien izatea, lotura aukitzea platerrak, geure janzterarekin eta geure dekorazioarekin. Saiatzen gara urtero aldatzen muralak, kamiseta berriak egiten ditugu, eta platerrak be aldatzen ditugu urtero. Ideia danez danontzat egitea menu degustazio sorpresa, era guztietako bezeroak ongi etorriak dira. Orduan, joan gaitezen sukaldera, Borja dau itxoiten, geure gaurko resetarekin, eta ea zeure gustokoa den. Gaurko errezeta da, berenjena, erreta, eta egingo dugun espuma, San Simoi gaztarekin egindakoa da, bale? Esnea eta esnegaia. Hasiko gara errezetarekin, berenjenak mozten eta labean sartzen. Kokeneko berezitasun bat dela, errezetak berak egiten dituela, hilero ateratzen diren produktuei esker. Eta dana da sorpresa hemen. Ez dagoela kartarik. Hemen geuk aukeratzen ditugu menuak, eta joera da menu degustazio sorpresa. 4, 6 eta 8 plater gehi postre. Ideia sortu zen, karta batekin konturatu ginen jendeak beti plater berak aukeratzen zituela. Orduan ideia izan zen, geuk aukeratzea
uste gendun platerrak. Borja sukaldari ederra da, eta aukeratu genuen sorpresa izatea plater guztiek. Jendea etorten denean, azaltzen dugu joera, garrantzitsuena da, alergiaren bat badaukaten ala ez. Udan, udaberrian, eta udazkena, eta neguan adeltzen dugu menuak, naiz eta urtean zehar berriren bat egotearren, aldatzen dugu menu osoa. Alberniak dauz prestataia, sartuko ditugu labean, eta ziko gara espumara prestatzen. Egiten duguna da, gazta laukitxon zatitzea, eta esnea. Eta esne gaia, dana batera infusionatzea. Zeinzuria da hau momentu primerakoan, eta dekogu plater berezi bat, freskoa hartzen dugu, garbitu, eta egosten du apurtxu bat, abaja temperatura deitzen da, hor labean sartute, eta gero, bukatzen dugu plantxan, eta bekaldean darama, barazuri, almendra saltxamoduen egitakoa, eta mandarinarekin, eta primerako platerra da. Geure berezitasun bat da, gainera oso harro gauz horregaz, ez dugula janarik botatzen. Dan ateratzen da egun berton, eta hurrengo egunerako dana berriztuta dago. Bada osagai guztiak prestatuta, guazenen platatxera. Bale, Joseba, hemen dau, gaur prestatutako platerra. Koken, Bilbon, danok zaete ongi etorriak, geure menu degustazio sorpresa daztatxera. Eskerrik asko. Agur. Ai, ama, bigote, harra, alberginien, indigena, organien, da harra pintxo goxua prestatu, pintxo platertxo, ez dakit nola esan. Egia esan, oso goxua, eta ze gauza erra jun bertara, tatea nahi dekena. Bai. Sorpresa gisa, Bai. Iolako eta jute, aiz, danetik gustatzen zaik, Bai, beira, esan dizut Hungarian, Budapesten izan ditu. Bai. Eta han, pixkat horrela ibili ginen. Baina eskerrak behin irakurri genuen karta, Bai. eta eskerrak ingelesez ere bat zegoen. Bakizu A ver, botazak. gisatu bat, Bai. oilarraren barrabilekin eginda. Garran barrabilakin. Horrela zen. Ez gano sinisten, esate gara. Benetan, hemen jartzen Ta duena... eskatu inuan? Ez. Gatxiz la marrik, Ez, ez, Hori ez. eskatu Hori ja- hori ja ez. Idazkaki. Baina benetan, irakurri eta... Oilarraren barrabilak. Eta bai. Garran barrabilak. Bai, nik ez dut inoiz irakurri en plater bitxiri. Ai, ama, eta probatu inberruan, oi. Bueno, nahikoa genuen bestelakoa probatzen, eta Vale, beste vale, gauzek vale. itxura ona zuten. Irakurtzeakin nahikoa, irakurtzeakin Bai, beste nahikoa. gauzek itxura ona zuten eta hiek probatu. Bueno, iko jauna, ebentzak, nik hau leheno Bai. lokatzatak kendu ziot, Bai. intzak txiki, Bai. eta tipula gaina botako jau, bale? Tipula txangainia. Ados. Botako dugu behitu, ja, ospin tanto ba botako jot, bertara, ospina pixka bakarrikan, Eta gero ja jungo naiz ni, prestatzen, hemen dakau, behitu zazue, atea deula, ja ostuta dago, eta aurreko egunekoa da, gogorra dakau, eta hoia dago presmosteko, gero, risoton gainen jarri, eta sopletekin erretzeko. Bale, botako ziotenak esan dakoa honea ospintanto pare bat, murrizten juteko, gehiagik gabe, Hau beti ospinakin da gatzakin da olako gauzakin, neurri nibiliko gaitu. Kontuz. Kontuz, tentuz. Bale, hemen hau itxura hartzen naidek. Betu, pixkat salda gehiago botako ziot, gabe gelditu gabe. Gehiagi ez lehortzia. Bale, hola xe. Txura ona Eta gozatu. ingotena da, baitare, ingotena da, dastatu gatzan puntua ez dio, gatzi bota. Ez. Baina Hirugilarrak hirugilarrak, izan delako. oidek, Noski. hirugilarrak nola bere sustantzia dakan, kontu zibiligarra. Gatza botatzen badu, eta hirugilarra oso gatzatu alima dago, Izurrai. ilia da. Izurrai. Arla izan. Egia esan, ondo dago, baino, tanto bat ez zaio gaizkiko etorriko. Zimbabue, jaz galdetzen, Atxez. Atxekin gaina, atxikak eta dana aski nik etzekit ez da euskera atxen nuntzioken. Ai, ama, artista hutza, aixi. Maixua sartu berko aiz, geografiako maixua, ozeo Ez zeola, pentsa, ez pentsa zalantzarik izan ez dudanik, gauza horietarako. Bai, Bai, gainera irakasteko moduak eta, bueno, Gaina batzutan- tipoa izen etzekit. Xamurra eta atsegina eta hiri ume kasu ingo ziren zeuru nahi baino gehiago. Hori da desberdintasunetako eta botatzen. probatzeko gogoz nagoen gauzetako bat, esan nahi dut. Bai, irakasle bezala izatea? Probatuko nuke. Ikusterren hori, ze irakasle ditut kuadrilan desiente eta eztabaida hori askotan izaten Ni dugu. ziur nitxok giri ondo jungo zitzaizula. Seguru Ez dakit, nitxok, seguru ez nitxok. dakit, probatu Gero behar. probatu eta gustatu inbiartek eta gauza Noski, zuzen beria. noski, Eta adide, noski. sukaldaritza arluan. Esan Bai. deken atxibilak leno, esan dek ama Bai. honak norak utzizkian. Bai. Baina bestela ere gustatzen zaiz sukalden ibiltzia, ez da? Bai, demora izaten dut denetan, bai, eta jendearentzako goza berezia prestatzea, ez dakit, ez? Erronkak gainera onartzen ditut, azkenekotako bat horrela onartu nuena,
herriko ikastolako lako arrozen zera bat egin zuen. Zer? Munduko arrozak deituriko ekimen bat. Bai. Eta 220 pertsonentzako paella bat prestatu genuen. Bai, Bai, lehenengo aldira, errezeta jarraitu eta kitxo. Horregatik diot, sukaldean badirela gauza batzuk, eskua behin hartzen diozunean gutxieneko bat. Vale. Eta bakailua flojo, no? Etxanez. Txianez. Baki zerratik. Esan laki zertaz hain neuken. Bai. Uztailaren bata azpeitia 2016 Arki goatzea, izango da. Bai, lagunak egin dituen eta begira, han egin dituen lagunen ezkontza batean ere, musika jartzen bukatu nuen. Bai, Bai. Zer gertatu nuen, kontatu zakemen jendeak egiteko. Azpeitean egiten dute, kuarelien arteko bakailo pilpilerara txapelketa bat. Bai. Baina berezitasun badu, eta da, 22 minutu okerrezpaldin manez dituzula, Bai. eta produktua berek ematen dizuten. Bai. Produktua ematen dizuten unera arte, ezin duzu ezer egin. Vale. Eta orduan, hombre, Zain, eta zure ematen dizutenan produktua, bat bi hiru, denbora. Eta ekin. Hortaz, hori guztia norbere saltxan saioaren baitan. Udako saio bat, herri ginen horrelako lehiaketetan parte hartuz laukote bat, Anderkari Iparreta lauok. Eta bueno, horri ginen horretan, etxean, ni proba egin non badazpa. Bai, Karo, 22 minutu. Bakailu atita itek, bost, baina pilpilatea bihar, no? Eta hostutzeko denbo eman atzilean, pilpilateatzeko. Hor daude hainbat gauza. Gela pare bat botatzen. Hor daude hainbat gauza, eta nik zer egin nuen, kazetari lanak. Vale. Terrenu esploratu. Eta batera eta bestera mugitu, eta ikusi nuen, autobus gidari bat, ezagutzen nuen unibertsitate garaitik, eta esan zidan, ark irabazi izan zuela. Eta orduan zer egin nuen, begiratu nola egiten zuen, ze lehendabiziko tokian zegoen. Vale. Karo, lehendabiziko tokian egon da, gu 10 garren tokian, 10 minutuko tartea zegoen, kalkuluak egin alizateko. Orduan behan lehenua azten dek, da hurrengo besteatetan batea azten. Claro. Vale. Hortaz, joan nintzen begiratzena, ea nola egiten zuten, txef kari geneukan, kari besarkada bat. Vale. Eta ura urduria zen. Da izango da, pentsatzen dut hori. Eta urduritasun horren baitan, Bota itzeko nea, bai. hasi zen, bere erara egiten. Baina nik ikusi nuen, irabazi zuenak etzuela horrela egin. Tira, hasi ginen, beti bezala ez da ze beti saio hori ez da bedatzen genuen. Nola ez? Ala, bihardi gaine. Bai, pentsa, lekeitiar bat, oriotar bat eta bermeotar bat. Zumarrako ander gaixoan, nahiko pazientzia. Bueno, gauza da, behin anginela, egin zuen. Pasa gertatuko, a ver. Pilpilarek, Batzu ez, ose? ez, eraikinak altxata mantenduko lituzke. Txakurran txagolaiteko. Txakurran da, edo nahi duzuna, baina mantenduko lituzke. Hori nahikoa ziur esaten zuen. Gero ibili ginen, gero, guztieza kontatzen. Eta horre paimaia zintzitxon, adidez? Azpeitiar batzuk. Azpeitiar batzuk. Bai, baina hemen guztieza kontatzen da, gauza da, hemen kamera horren gauza sukaldatzen direla, eta zuek esan duzuek, gero jan egiten dela, ez da? Bai. Kasu hartan lehiak edo jan behar izan duen unita, eta nibili ginen iparretariok. Harriko eskorrakin. Urarekin, errezeta ondu nahian. Bai. Jan genuen, Eta zeintzan, okertu, guandik eta gallo. Pilpilura esango dugu deseraikia geratu zen. Vale, mostu inzuan guzti. La hostia. Ai la leche. Horrela izaten dira. Ona. Bueno, eta epaimai bezala gaina musika arloan ibiltzea, ize bai, ez da? Hortan tokatu zait, bitxia izan zen. Estatuko Unión Fonográfica Independiente deitzen den erakunde batek, min sariak, musika independentaren sariak lantzen ditu, eta bitxia izan zen, zuk askotan e-maila erikitzen duzu, eta irakurtzen dituzu hainbat gauza, eta jartzen zuen. Jurado 2023. Nik, ea nor diren. Eta bertan. Klikatu eta hautatu izan zara epaimaikide izateko. Eta ze pentsatu momentu hortan? Lehendabiziko gauza pentsatu nuena, eta benetan diot, nork proposatu du, ni epaimaikide izatea. Nola iritsi da. Seguru jankin gogola gutxiko era bera zenek dituzia, no? Eta oraindik ere ez dakit. Gaurkoz oraindik ez dakit, nor izan zen, hori egin zuena. Eta jartzen zure ibilbidagatik eta bat eta beste. Azkenean, atal desberdina daude.
eta badago berezitu bat euskal musikarena. Bai. Noski, nik urtean 100 eta piko disko entzuten ditut gutxienez, ondo. Ondo, aztertuta, eta, bueno, orduan sariketa horretarako pentsatzen dut egoki irudituko zitzaiela. Seguro, bai, oso aditu haiz, Iker. Aritua. Aditua, bai, aritua eta aditua. Aritua, gehiago oraindik aditua, nik uste. Bueno, plater bat hartuko jau, ikusi zuetan abukatu deula, egia esan gaur egun badator, eta nik gustatuko zitzaiten perretxikuen mermaledoi pixka gehiago kitzia, baina olare harra egongoa. Orduan, platera jarriko deu, hartuko platertxo hau, txui ja, vale? Eta hartuko deu hemendikan, ontzitxo bat, behitu. Behitu ze krematuak gatu zaigun, ze gauza ona. Itxura oso nago. Ze itxura ona. Ingo deuna da, hemen jarri pixkatxo bat, gehiagik gabe, hemen razio batzu badazkauta, ingo deu gutxi, eta zarri. Vale, hoi bat, gero hemen, bueno, goiara txo baino, hauxe hartuko jat, jarriko dugu hemen, perretxiko kinindako marmeladantzeko txoa gora lagungarri bezala, eta historia ikutu emateko, esan deten abetu ingo dugu bat, eta bi, horrelaxe. Perezila pikatzen abila alaiz. Ez bereziki, baina egingo dugu. Bueno, hoi pikatu zakau, sorten hau, asuntuek bolatxo bat intzak, bolatxo baten, eta gero eman egura. Hori bai, sukaldaritza programak ikusten ditu. Esan nahi dut, badira batzuk ikusten ditu dana gainera. Bai, ez da, gustatzen zaitzai gaur dut. Bueno, iresaioa, irratikoa, ze horutan ematen dezue, noiz izaten dek hori? Astelehenetik ostiralera, 10:00 12:00, bueno, frekuentzia desberdinetan, irratia.nez.eusen sartu ezkero ere bai, edo, bueno, gerora podcast plataformetan ere elkarrezketak igotzen dira, Spotify eta alakoetara igotzen ditugu. Hortaz, bueno, saio osoak batzuetan ez, baina bintzat elkarrezketak nik uste, eta ez nik egiten ditudalako, elkarrezketatuek egiten dituztelako interesgarriak izaten direla, musikaren beste aurpegi bat ezagutzeko aukera ematetu edo, eta ere, diskoak entzuteko gida modukoak sortzen direla irratsaioan. Ze gauza, egia esan, nahi gertatzen zitekena bezala, gure saioko gauzek garrantzitsuena, gonbidatuak eta hau zui gabe gelditu zaitek, ordu nola zeutzeko jau. Vale? Botako zu hemen berde pixkat ikutu emateko, eta hasteko eta behin, eskerrik asko Iker honea etortzeatik, eskerrik asko gozatzeatik, eta zauztar eskubala oizaliai, hainbeste maila emategatik. Malaui... Lilongüe. Ai, la hostia, ez diat, harrapatu zta behin. Bueno, harrapatuko ja beste egun batian. Bueno, eskerrik asko eta plazera hondi bat hemen izatia. Agur lagunak.